dugu autogobernua balio duela, balio izan duela iraganean eta balio duela gaur egun. Guk pentsatzen dugu subirotasunaren konpartitzea ona dela, printzipioz, ez bakarrik gure artean, guk daukagu egitura instituzional bat oso konplexua hemen Euskadiaren barruan, baita ere Espainiarekin eta baita ere Europa barruan. EAJ-ko kide gehienak ez dira hain argi agertzen, bai esaten dute erabakitze eskubidea, baina ez dute paper batean esaten argi eta garbi nola gauzatu leike erabakitze eskubide hori, eta ez dute argi eta garbi esaten independentziaren aldekoak badira ala ez. Eta erabakiko balitz, goazen galdetzera, goazen referendum bat egitera. Ze postura izango luke PSek horren aurrean? Legalidadearen aurka badoa, aurka agertuko ginateke. Guk eurekin adostu dugu ponentziaren martxan ipintzea. Hortan oso argi daude zeintzuk dira arauak edo funtsezko ildoak, eta hortan egongo gara, ez? Gero etorriko da baita, beste momentu ezberdin bat, ez? Esan dudan bezala, etorriko da momentua, testu artikulatuen momentua, ez? Eta hori bai ezberdina izango dela, eta hor ikusi beharko da noraino joan algaren alderdi bakoitzak, ez? Guk alde garela orain konstituzio bat berri bat egitearen aldekoak, ez? Federalizazio bat egitea Espainian, eta hori ekarriko luke aldaketa asko estatu mailan, ez? Eta baita ere legeen mailan. Guk uste dugu ez dutela galdu behar binkulazio hori gure lurraldeekin, eta alde soziala mantendu egin behar da nola nahi, ez? Uste dugu hori oso garrantzitsua dela guretzat. Naiz eta privatizazioa eman, bilatu behar da modu bat, ez dakite fundazioen bidez, edo ez dakit oraindik zein izan beharko lehen, baina solbentzia ez da egon behar alde sozialaren aurka, ez?